Eje programa, izan sortzaile. Aldatzeak koste egiten du eta pentsatzea zaila da, baina ikasleek eginiko lanari esker eta eje programak emandako laguntzari esker, ikasleriak enpresa bat nola sortu behar den eta bide honetik joateko zer egin behar den ezagutu dute. Sortzeak, berritzeak eta enpresa bat martxan jartzeak eragiten duen zailtasunen berri izan eta horietatik ikasten ari dira. Eta horretarako sormen handia izan behar izan dute. Baina, zer da sormena? Fernando Alonso Izinker enpresako sormen aplikatuko zuzendariaren aburuz, sormena arazo baten irtenbidea zein den jakin gabe, soluzioa topatzeko, definitzeko eta ebazteko ahalmena da. Sormena enpresako pertsona guztien ezagutzak kombinatzea da. Hala, produktu ideia edo ekintza bat egia bilakatu eta berritzaileak izateko aukera egoten da. Izan ere Alonsoren esanetan, berritzea ideia produktu edo ekintza hori pentsatu dugun hori guztia egitea da. Azken batean, berrikuntza ez da ezer sormen gabe eta eje programak aukera hori ematen die ikasleei. Hau da, pentsa dezatela eta ekin dezatela. Hala, lan merkatura pausu garrantzitsua egiten dutenean, badakiten nondik nora doazen tiroak eta beren ideiak eratzeko orduan, ingurua ezagutzeko aukera izango dute norberaren ezaugarri pertsonalak indartu eta gogoz aurkezteko. Eje programa esperientzia praktikoan eta kanpoko agenteekin elkarrekintzan oinarritzen den tresna pedagogikoa da. Ikasleek merkatal jarduera garatzen duen enpresa sortzen eta kudeatzen dute, ikasteko modu desberdin bada alegia. Horrela, ekiteko gaitasunaren garapena indartzen dute, enpresa munduaren inguruan dituzten ideia okerrak egiaztatzen dituzte, eta enpresa errealitatearen aurrean begiak irekitzen dituzte. Eje programarekin ekintzailetza kultura garatzen da. Ezagutu ezazu!